Komunitatetik kontatzeko. Berria da Euskal Hiztunon komunitateak bere buruari opa izan dion eguneroko bat. Hala definitu zuen Andoni Egainak. Herri ekimenez sortu zen berria, egunkariaren itxierak behartuta. Herri gogotik, beraz, komunitatetik. 20 urteko ibilbidea garai bakoitzaren erronkei erantzuten. Aldi honen gakoetan sakontzen, mundua eta Euskal Herria ulertzen laguntzen digun kazetaritza egiten, beti ere komunitatearen sostenguarekin. Mainguru honetara gonbidatu ditugu Ainara Lasa Berriako marketing saileko arduraduna eta Iban Arregi Berria taldeko kontseilari ordezkaria. Eta mintzagai izango ditugu 20 urte hauetako ibilbidea, komunitatearen garrantzia, kontsumo ohituren aldaketak eta gaur egungo erronkak. Kaixo bikote. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Mentxe. Mentxe. Asteko. Berria herri ekimenez sortu zela diogunean zer esaten ari gara Ainara? Ba, herri ekimenetik sortu zela diogunean esaten nahi gea Euskarazko Egunkari Nazionala, lehenengo Euskaldunon Egunkaria eta bortxa zitsi ostean berria ere, ba, herri gogo batetik sortu zela, eta esango dugu ba, Euskal Herria eta mundua euskaraz irakurtzeko, eta Euskal Herriaz eta munduaz euskaraz irakurtzeko behar batetik, eta utxune bat betetzea ere etorri zela aurrez etzegoelako. Euskarazko egunkaririk. Eta, bueno, iruditzen zait azpimarragarria dela, oso definizio azertatua delako, Juan Mari Torrealdaik esandako ura, ez da, eta idatzita utzitako ura, ba, euskalgintza zibilak indako ekarpen itzela izan zela Euskarazko egunkarian sorrera, eta hain zuzen ere horregatik esaten dugu egunkariaren existentzia eta gero berriaren sorrea bera ba, gizarte zibilaren arrakasta izan ziala. Berriaren komunitatea aipatu dugu, baino nortzuek osatzen dute berriaren komunitatea eta ze harreman duzue komunitatearekin? Bai, askotan errepikatzen dugu gure denean dagoen zerbait dela, ez da, gure oinarritan. Esaten balin badugu herri ekimenetik sortu zela eta herri gogo batetik esan nahi du komunitate batek aktibatu, sortu eta bideratu zula Euskarazko egunkaria. Komunitate hori beti egon da hor sorrearatik eta gaur egun ere alaxe dihardu. Zeintzuk osatzen duten? Ba, esango genuke berriaren komunitate osatzen dutela berriaren irakurle guztiak. Edo zein dela ere berria irakurtzeko erabiltzen duten euskarria, izan ere hori aldatzen doa etengabe, baina komunitate bat zeinak informatzeko Euskarazko Egunkari Nazionalaren autua egiten duen. Hori da berria komunitatea esaten duguna, orain komunitate horren barruan badago beste komunitate bat, berria lagunen komunitatea esaten dioguna, azpimarra egiten dugu hontan, berria lagunen komunitatea esaten diogulako hain zuzen ere berria proiektua ekonomikoki babesten duten hoiei. Izan paperezko egunkaria kioskoan erosten dutelako egunerokoan, izan arpidetza bidez etxean edo kioskoan jasotzen dutelako, edo baita ere 2011-tik aurrea ba, aktibatu genuen eta gero itzengo dugu lasaiago horretaz, baina ekarpenaren bidea, ez da? Batez ere internetez irakurtzen gaituzten hoiena, hoietariko beste milaka askok ekarpen ekonomikoa egiten diote proiektuari eta bueno, gutxi gehiago, ba hoiek osatzen dute berriaren komunitatea. Ba, bueno, harreman hori garaian arabera oso ezberdina izan da, ez? 2023an berria dena, ez da 2003an sortu zenean zena, eta, bueno, harreman hori ba, asko aldatzen eta modulatzen joan da. Gaur-gaurkoz harreman hori estutzeko alegin berezi egiten nahia. Hoi da, nik uste dute garai ontaz eta komunitateakin oantxe bertan daukagune harremanaz esan ditekena. Estutzeko alegin hortan, ba, komunitatea gure jardunaren erdigunean jartzerainoko estrategiak ere pentsatzen. Izan ere, saioan zehar aipatzen nahi gean bezala komunitateak bere biziko garrantzia du proiektu honen
existentzian eta ezinbestekoa iruditzen zaigu komunitateko kide hoiekiko harremana estutzea. Orain arteko harreman edo estrategia hoiek gehiago bideratu ditugu ba bueno, hainbat estilotako abantailak eskaintzera gure komunitateko kidei, baina bueno, garaiek esaten digute eta digitalizazioak ere bai hor ate berri batzuk zabaltzen ditu harreman hoiek estutzeko garaian edukiekiko guk sortzen ditugun kazetaritza lanekiko atxikimendua estutzeak komunitate horren nolabait pertenentzia sentsazio hori ere areagotu egiten dula eta ematen diogun informazio zerbitzu hori sakondu egiten dula eta jendeak oso modu positiboan bizi dula hori. Momentu hontan, bueno, estrategia hori berriro diseinatzen ari gea, aurten berria aldatzera goaz, aldi konplexu honi aliketa ondoen erantzuteko, eta bueno, esate bateako aldaketa prozesu hortan, ez da lehenengo aldia, baina beste sakontasun batez egin ditugu aurten hainbat inkesta, esate bateako, ba, produktu berria berri horri begira hartu behar genituen erabakiak hartzeko lagungarri izango zialakoan. Udazkenetik aurrera badaukagu asmoa ekoizten ditugun hainbat produktuen inguruko bueno, saioak antolatzeko berria lagunekin ere. Hainbat podcast ekoizten ditugu eta besteak beste, bueno, hoien bueltan adituekin eta bar badaukagu asmoa adituekin eta komunitateko kideekin batera aurrez aurreko saio batzuk antolatzeko eta badaukagu asmoa baita ere udazkenetik aurrera bueno, ba, erredakzioa lantzen ari den hainbat edukiei lotuta berrialagunen komunitate horren parte hartzea ere areagotzeko euren bizipen, lekukotza eta barra jasota bueno, gaiak horretarako bide ematen duenean. Orduan, bueno, harreman hori oso modu ezberdinetan gauzatzen da urtean zehar, baditugulako hainbat formatutako topaketa, abantaila eta barrak, baina horrez gain esango nuke orain bereziki sakontzen nahi gala edukien esparruan ba harreman hori estutzeko. Kontziente gehalako azkenean jendearen proiektuarekiko atxikimendua sakondu egiten dugula horrela, lehen aipatu dudan bezala. Berria beraz komunitateak arpidetzen eta ekarpenen bidez ekonomikoki eutxitako proiektu bat da. Gaur egun 24.000 akziodunek, 15.000 berrialagunek eta 50.000 irakurle inguruk osatzen dute. Komunitatea beraz sostengu ekonomiko ezinbestekoa da berriarentzat, ezta? Ba, bai, ezinbestekoa, erabat ezinbestekoa izango genukez. Nainarak ondo azaldu du nola nondik, ez? Jatorria non dagoen eta azkenean, bueno, beti aipatu izan dugu, egunkaria ere zeinek eta nola sortu zuen herri prentza eta guk herri prentza izaten jarraitzen dugu. Gaur behar bada deituko genioke edabide komunitarioa edo. Azkenean jatorrian komunitate bat, iztun komunitate bat, euskaldunon komunitatea eta euskalgintza oroar egon delako, ez? Claro, finantziazio hori begira, horrek ezinbesteko egiten du komunitate horren ekarpena, ez? Orduan, bueno, ba, edabide komunitario bat esate dugunean, jatorrian edabide komunitarioa da, komunitate batean oinarritutakoa, eta finantziazioari dagokionez ere, zorionez, esango genuke, ba, komunitate baten ekarpena ezinbestekoa da, eta gaur egun, esango genuke, ba, praktikamente gure diru sarreren ia erdia hortik datorrela, ez? Eta horrek bermatzen du ba autofinantziazio maila nahiko altua esango genuke gure sektoreari begira oso altua, ba 130%-tik gorako autofinantziazioa bermatzen digulako, ez? Beraz, ba bueno, ezinbestekoa da eta gainera horrek gero aukera ematen digu nola baiteko itzulpen bat edo devoluzio bat egiteko ere komunitateari, ez? Azkenean gutxitan gertatzen da, baina proiektu hauek irabaziak dituztenean ere itzulera bat egiten zaio azteko proiektuari berari,
lantaldeari, langileen lanbaldintzak alik eta, bueno, gure tamainan txukuntzeko, baina gizartari berari ere bai, ez? Azkenean, komunitatetik jasotako hori devolbitzeko edo itzultzeko alako alegin bat egiten da, ehunkari bat egiten dau, baina hortik arago ere, hainbat harreman eta elkarlanen bidez, oso harreman zare eta elkarlan zare zendua dauko hasi euskalgintzarekin berarekin, kontseilua, ekimen, tokiko edabideak, kooperatibismoa, unibertsitateak, bueno, euskaltzaindia, kultur mundua, sortzaileak, nolabait hainbat proiektutan gaude, bueno, komunitateak emandako hori nolabait herria egiteko eta komunitateari itzultzeko. Besteak beste horregatik ematen ditu berriak edukiak irekian, Ainara? Bai, hoxe da. Besteak beste horregatik eskaintzen ditu berriak edukiak irekian. Hartu behar izan genuen erabaki hoietako bat izan zen. Horatzen dut 2011 zela eta mai gainean jarri genuela eztabaida hori izan ere hango ta hemengo edabideak edukiak irakurtzeko irakurtzeagatik irakurtzearen truke ordainpeko murruak ezartzen naizean beraien egunkarien edizio digitaletan eta bueno negozio eredu aldatzen naizen kontsumo ohiturek eraginda eta gure buruari ere egin behar izan genion galdera hori. Ataka etzen erresa, ze egia esan bideragarritasunan ikuspuntutik ere, diru sarrera hoiek oso beharrezko zituen berriak, baina horren aldamenean oso argi geneukan beste gogoeta bat, ez da? Gure egitekoa, gure oinarriak, azkenean edabideak hizkuntzaren normalizazioan aurrera pausuak emango badia betetzen duten garrantzia estrategikoa, eta marrazoi hoiek kontutan hartuta erabaki genuen gure edukiak doan eta irekian eskaintzen segitzea, baina horrekin batera aktibatu genuen gure bideragarritasunean ere eraingo zuten neurriak, zorionez esango dugu gaur egungo begietatik, hain zuzen ere orduantxe eman genuelako jauzi kontzeptual bat esango dugu euskarazko egunkaria erostetik euskarazko egunkaria besterako jauzia, naiz eta gure kasuan, bi hoiek nolabait eskutik etorri zien, baina bai aktibatu genuen mezu bat batez ere sareko irakurle hoiei lotuta, berria interneten irakurtzen bazuten babestu zezatela urteko ekarpen bat eginez berria. Ta zorionez aipatzen dut, giltza rapo hori jarri ez bagenuen ere, kontzientzia piztuzulako hainbat irakurleen artean, eta gaur gaurkoz gure diru sarreren kopuru handi bat hortik datorrelako. Egoera ekonomikoa ez da erraxa, garbi esan da, zaila da. Izan ere, askotan esaten den bezala negozio eredu klasikoa krisian da, eta berriak paperekoen salmenten eta publizitatearen bidez eskuratzen ditu ekarpenik handienak. Kontsumo ohiturak aldatu egin dira, prezioek gora egin dute. Nola usten dio berriak eta oro har kazetaritzak egoera horri, Iban? Nahiko lanekin eta nahiko izerdi botata. Egia da, gure kasuan, euskal prentzaren kasuan, zailtasuna beti izan ditugu, hori ohikoa izan da, baina egia da, kontsumo ohituren aldaketek eta digitalizazioak eta horre guztiak bidera hartu zuen ekonomikoa are eta gehiago zaildu dutela, bai gure kasuan eta bai oro har ez. Ari gara ikusten, egundoko irabaziak izan dituzten egunkariak, nolako zailtasunak ari diren edukitzen garaiotan ez. Pentsa gure kasuan ez. Orduan, salmentak beraka, publizitatearen sarrera egitura guztiak eta aldatu dira, horrek zaildu egiten du. Gure kasuan, zailtasunen barruan oinarrian komunitate bat izateak eta lehen aipatu dugun bezala finantziazioan komunitatea daukan pisua kontuan hartuta horrek ataka hobean jartze gaitu seguruenez eta gero hitzarmen bat ere badugu Eusko Jaurlaritzarekin eta horrek jakina laguntzen du. Alata guztiz ere kontsumo ohitura aldatu dira, bideragarritasuna saltzen da eta gaina horri gehitu behar zaio kostuen igoerak eta egoera ekonomikoak are eta gehiago saldu dutela. Azteko
langileen egoera eta lantaldean egoera, ba, inflazioak oso eragin negatiboa izan duelako, baina gure kasuan, beste enpresa batzuen kasuan seguramente, eta beste sektore batzuetan ez da horrela, baina gure kasuan gainera, inflazioak enpresa bera ere asko kaltetu du, azkenen urteotan, ba, paperaren kostu idago kionez, hornigai kostu idago kionez, naiz eta gerrikoa estututa eta lantalda baldintza kaskarretan eta kapeiren igoera asumitu ezin da era, horrek ere kostuak areagotza eragiten du, eta orduan, bueno, ba beti bezala gerrikoa estututa eta oinarria ma komunitate bat egonda, horrela usten zaio. Errealitate edo egoera berria aipatu dugu eta ezin aztu aipatu duzuen digitalizazioa ere. Oso bestelako egoera batean gaude gaur egun edabideen modernizazioari eta digitalizazioari esker. Horrek nola eragin dio berriari, eta berriak nola erantzun dio egoera horri? Lortu du eguneratze teknologikoari eustea inara? Bueno, nik uste dute ziklo ezberdinak egon diela eta berriak beti arretaz behiratu izan diola digitalizazioari eta gaur egun 2023an berria komunitateak eta euskaldunen komunitateak behar zuen ahalik eta egunkari onena eskaintzeari, baina bueno, ukaezina da azken urte hauetan aldaketa asko eta oso azkarrak ematen nahi diala, eta bueno, hor toki bat hartzea eta sendotasunez posizio bat hartzea ere garrantzitsuak diala. Orduan, bueno, oantxe bertan buru belarri hortan murgilduta gaude, oso aldi konplexua bizi dugu, eta irutze zaigu kazetaritza ezinbestekoa dela, inoiz baino garrantzitsuagoa behar bada aldi hau ulertzeko. Eta bai, aldi hau gerota digitalagoa denez, ba lehen esan deten bezala berritu beharra daukagu, seguraski orain artekoak baino jauzi handiago bat emanez. Modernizatu beharra eta toki sendo bat hartu beharra edabideen sektorean, txikiak izanagatik eta hizkuntza gutxiagotuan aritzeagatik, eta bueno, zer esanik ez, baliabide aldetik ere oso oparo ez, bueno, irutze zaigulako, tokatze zaigula lehen aipatu duten bezala, gure funtzioa ahalik eta ondoen betetzea, ahalik eta kazetaritza onena egiten jarraitzea, eta bueno, aigea pausuak ematen, aurten berrikuntza haundiak eta sakonak eta esanguratsuak egiteragoaz, eta bueno, irutze zaigu testu inguru hortan emateragoazen jauzi digitala haundia izango dela. Hala ere, ez dugu aztu behar edabide haundiek teknologikoki daukaten abantaila kompetitiboa oso haundia dela, eta bueno, hizkuntza gutxitua izan da teknologikoki sekulako baliabiderik ez eta bar, bueno, kosta egiten dela. Baina sekulako taldea daukagu, proiektu berri ambiziotsu bat, eta iruditzen zaigu euskaldunok behar dugun gaur egungo egunkaria eukiko degula aurtengo udazkenean. Eta ze zailtasun ditu berriak jauzi digital hori egiteko? Administrazioak lagundu behar du? Eta nola? Hala balima da, Iban? Bueno, bigarren galderatik hasita, argi dago, nire iritzia da, bai, administrazioak lagundu du, neurri batean lagundu du, nire ustez lagundu behar du gehiago, azkenean sektore estrategiko batez ari gara hitz egiten, edabidez ari garenean, eta sektore estrategiko hori modernizatzea nahi baldin badugu, eraginkorrago izatea nahi baldin badugu, inbertsioa behar dira. Bestelako sektore askotan ari gara ikusitu plan renoveak eta horrelakoak, eta sektore honek aurrera egin behar badu, behar du inbertsio publikoa ere arlo honetan, ez? Azken batean, gustet oso kontuan hartzeko kontu bat badago, elata da, berrikuntzaz ari garenean etengabeko berrikuntzaz ari gara. Ez gara ari tresna teknologiko bat momentu jakin batean erosi eta horrekin aurrera goaz, baizik eta ari gara lan prozesuaz, lan antolaketaz, talentua, formazioa, eta bar. Teknologiaz ere bai, baina berrikuntza bere bueno, osoan hartuta ez. Orduan horrek eskatzeu iraunkorki eta denboran iraunkorra den inbertsioak egin ahal izatea, berritzen joatea eta bueno, horrek jakin eskatzen du inbertsioa. Ainarak aipatu du,
guk ditugun ahalak ekonomikoki eta ba mugatua dira, ta orduan ezinbestekoa da bai administrazioaren ba nolabaiteko ardura konpartitu bat izatea honetan ere. Azkenaldian zorionez bai administrazioa eta bai sektora asko hurbildu gara hainbat arlotan, eta berrikuntzaren arlo honetan ere hasia gara, baina bai behar dugu inbertsio aldetik eta jauzi bat ematea. Euskarazko komunikabidek funtzio sozial garrantzitsua dute. Besteak beste, euskararen normalizazioan ekarpen egiten dute, informaziorako eskubidea eta iritzi aniztasuna bermatzen dituzte, eta desinformazioaren aurkako borrokan tinko aritzen dira. Berria ez da euskarazko komunikabide bakarra, baino bada euskarazko egunkari nazional bakarra. Eta aipatu dituan funtzio horiek betetzeko ardura handia daukagu, ezta? Bai, guk horrela bizi dugu, ez? Azkenean bere garaien egunkaria sortu zutenean, ondoren berria sortu genuenean edo komunitateari behin eta berriz deia egin izan diogunean, ez gu bakarri baizik eta, iztun komunitatea berak argi eta garbi erantzun du behar beharrezkoa den proiektua dela euskarazko egunkari bakarra, ez? Orduan, alde horretatik bai sentitze dugu ardura bat, azken batean ari garelako hitz egiten, edozein herrik daukan behar hori hemen ere badaukala. Alegia guretik, gure ikuskeratik eta gure hizkuntzatik begiratuko eta azalpenak eta informazioa emango duen egunkari bat izatea ezinbestekoa dula edozein hiztun komunitateak, eta kasu honetan euskaldunok ere behar dugu, ez? Orduan, ezinbestekoa da daukan funtzio hori kalitatiko kazetaritza bat egitea, mundua eta mundu aipatzen ari garen aldi zail hau ondo azaltzea. Sensibilitate guztia irekia eta hori guztia, baina gure kultur referentziak eta gure kultur sistema nolabait oinarrian izango duen proiektu bat izatea ezinbestekoa da. Guk horrela bizi dugu eta hori guztia gutxitan esan da, baina ardura handia da. Aldian kontatzeko. Komunitatearen ekarpena azpimarratu dugu, eskertu, funtsezkoa dela adierazi. Komunitateak ikaragarrizko ekarpena egiten dio berriari, baino berriak ere egiten dio ekarpena gizarteari, eta horri ere balio eman behar zaio. Horretaz hitz egiteko, itzazuei eman ordez, berria komunitateko kide bati ematea pentsatu dugu. Gure herriaren, kulturaren, hizkuntzaren eta pentsamenduaren esparruan lanean diarduen egunkaria eta berriako lankideoi bati. Lorea Agirreri hain zuzen, Jakineko zuzendariari. Kaixo, Lorea. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Berriako lankideoia ez ezik komunitateko kide ere bazara, eta berriak komunitateari egiten dion ekarpenaren inguruan galdetu nahi duzugu. Ea zer nolako kapital kultural, sozial edo ekonomikoa itzultzen dion gizarteari? Ba, begira, nik uste dute berriaren ekarpena handia dela. Eta saiatuko naiz adar batzuk edo arilkatzen, ez? Badago aipu ezagun bat Arthur Miller idazlearena, komunikabide munduan askotan erabiltzen dena, eta hark zioen egunkarion bat bere buruarekin hitz egiten duen nazio bat dela. Bai? Hau da, egunkari bat komunitateen baten barne elkarrizketa eta eztabaiden espazio komunikatiboa dela. Edo izan beharko lukela egunkarion bat izateko. Bai, nik uste dut hau dela berriaren kasua, ez da. Berriak hori bilatzen duela eta hori eragiten duela. Esan ohi da baita ere, estatu eta nazio handiek, normalizatuek, ez da? Estatu edo nazio handi horiek egunkari nazionalak direla, bai? Esaten da, Espainia zer da? Espainia da El País, edo El País egunkariak esaten du goizero, edo minuturo, kasu honetan Euskarri Digitaletan esaten du zer den Espainia, bai? Frantzia zer da? Le Monde. Le Mondek esaten du une oro zer dan Frantzia. Bere mugak, bere gaiak, bere eztabaidak, bere auziak, bere kultura, bere hizkuntza guztia, ez? Kasu honetan guk ere esan dezakegu zer da Euskal Herria? Euskal Herria berria da. Edo Euskal Herri bat pentsat berria da, ez da? Estatua handiek egunkariak behar dituzte, ez da? Pentsa,
normalizatu gabe dauden herriek, ez? Gurea bezalako kasuetan ze behar dugun horretarako. Kultura, zentzu zabalean hartuta, komunikazioa, eremu publikoa eta komunitatea lotuta daude beti leku guztietan, eh? Eta ez dago sozialki, bai? Sozialki existituko den kulturarik bera ikustarazteko eta zabaltzeko sistemarik ez badago. Hau da, espazio kultura hori komunikatzen komunitate bati, edo komunitate horrek sortzen duen kultura hori, komunitate berak ez badu oihartzun moduan jasotzen, esan dezakegu komunitate hori ez dala existitzen, edo heriotzara kondenatua dagoela, ez? Eta lehen esan bezala, pentsa hori, hori barin bada estatu handien kezketako bat, pentsa zerrotedan herri txiki eta txikiagotuen kasuan, ba, arrisku handiena. Eta arrisku horren antidoto handiena, ba, kasu honetan, berria egunkaria dugu, ez? Karo, gurea, gure kasua, beste herri txikitu askoren kasua bezala, berezia da. Hau da, hizkuntza, lurraldea, lurraldearen batasuna, sistema soziala, sistema politikoa, burujabetza politikoa, besteak beste, normalizatuta eta legeztatuta ez dituen komunitate baten espazio komunikatiboa da. Hori da berria. Zer egin horrekin, ezta? Hori da, uste dute, egunero berriak pentsatzen duena, ez? Alegia, nola egin ariketa hori eta ariketa hori egin ahala komunitate bat eraikitzen eta sortzen ari den kontzientziarekin. Eta komunitate horrek berria jaso, konsumitu, irakurri, eztabaidatu, kritikatu, egin ahala, nolabait espazio komunikatibo horren zilegitasuna eta beharrezkotasuna bermatzen du. Ariketa hori, gure kasuan, bereziki, esango nuke desiotik eta imaginaziotik asko duela. Ba, esan bezala, existitzen ez den, edo legezkotasun hegemonikoan, existitzen ez den Euskal Herri bat imaginatzea delako ariketa. Besteak beste hainbat oinarri ditu, baina berriaren oinarrietako bat, garrantzitsuena, ez bakarra, eh? Baina garrantzitsuena eta seguraski nolabait esan fundatzaietzat hartu dezakeguna da, hizkuntzaren errealitatea hartzen duela oinarri. Bai. Beraz, esan dezakegu, euskararen biziberritzean berria dela eragile nagusienetako bat, edo ezinbestekoa den eragile bat. Beraz, berria bada, euskara bada hizkuntza. Berria bada baita ere lurraldea, existitzen lurralde hori, bai? Istripuak Baionako norabidean gertatzen direnean, edo eta Baigorriko greba, Mundakako surf txapelketa, Tafaiako festak, edo Bastidako upategiak aipatzen direnean. Hain gauza sinplea, baina hain ideologizatua, ez da? Eta hain esanguratsua. Berria da lurraldea, mapa grafiko eta bere toponimia markatzen eta zeharritzen duenean. Berria da euskal kultura, euskal zientzia, euskal pentsamendua, euskal politika, euskal hiztunak, euskal adituak, euskal arituak elkarrezketan jartzen dituelako eta euskal gixara irakurtzen dituelako. Berria da emantzipazio soziala, berdintasuna eta aniztasuna aldarrikatu, praktikatu eta prestigiatzen dituelako eta horretarako ideia eta kontzeptu multzo jakin bat jartzen dituelako zirkulazioan egunero egunero. Hori azken finean zer da, ba, jende multzo handi bat, jende mordo bat, elkar ezagutzen eztena, komunikazio artefaktu bera irakurtzen, entzuten, ikusten, goizero, gosaltzen edo egunean zehar, une berean. Eta hori da berriaren potentzialitatea handiena. Eta hori da komunitatea egiteko modu eraginkor bat. Beste batzuk ere badira, baino bat hau da ezinbestekoa. Hau da, euskaraz kontatzen dugun mundu hori eta geure burua eri kontatzen diogun mundu hori, hori da komunitatea. Komunitatea imaginatu, irudikatu, trinkotu eta gorputz emateko bitarteko simbolikoa da berria. Esango genuke, orain puri-purian dagoen kontzeptu bat erabiliz, gizarte berrikuntza sistema oso badela. Berria dela elikadura, vitamina, onura soziala, onura ekonomikoa, herri ekimenetik sortua eta herri ekimenari zor zaiona. Eta bukatzeko, esan beharko genuke, berria dela lehen egunkaria zena, eta berri ezpalego berria sortu beharko litzatekela.
Eskerrik asko Lorea, oinarri hauek jartzen laguntzeagatik. Estimatzen da. Zuei. Komunitatetik sortu ginen eta komunitateagatik heldu gara honaino. Egin berria laguna. Tiraba entzun dugu saioan zehar, aldi konplexua bizi dugu bai, eta aldia ulertzeko inoiz baino beharrezkoagoa da kazetaritza. Beraz, kazetaritza hobea egiteko, berrituko da urten berria, eta komunitatearen ekarpena beharko du aurrerantzean ere bere independentzia bermatuko badu. Herritarrek sortu zuten berria, eta herritarrek egin behar dute berria. Segi dezagun bada, bide horretan elkarrekin aurrera egiten. Eskerrik asko Ainara eta Iban gurekin izateagatik eta komunitatearen eta negozio ereduaren inguruko gako hauek gurekin partekatzeagatik. Laster arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko.